Ensaiatzen daunean askotan beti bat arte bat dedikatzeo, idea bat hartu eta sarraiatzea, improvisatu. Hortzetan, zati gehien gustatzen egunak zatiak hartu. Instrumentuak pisu gehiago hartzeu, baina ez virtuosismo puntu hori ez da norbaitek solo bat, 5 minutuko solo bat iteulen plan demostrazion da, ez da. Guztek kantan pentsatu eta instrumentua eratzitugu kantan oneako edo. Baina bai emateko aukera, ahotzik esatean aukera ematizu detaila sartzeko eta libreo. Ahotza egongo asa baino askatasun gehiago emateko. Kantandiekin beti taldia utzizun edo... Eta beti kantantea, gure estiloko kantante bat bez dugu arkiturez, eta probatzen joan ginean, da azkenean guztuak ginean horrela, eta horra zide. Bai, ukesteo pentatzen etxean, hau inberdeu eta hildo segiko du, aztega probatzen da gustatzen eguna nahiko espontaneoki atatzea kanta. Bufalo. Hori telebistan eginean dokumenta bat ikusten, eta hori Bufalo hitzan entzun genuen. Egin duen zerbait simplia, alba sanitz bat, eta zeuzola, ez dakit. Animaliak inzo zer ikusi dezkana. Atentos, graba. Música. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. Kantak askotan ezaka melodia konkretu bat, ez pixkat espazioa eta gola pixkat ambientala dira kantak. Berez gaina pentsatuta geneukan zuzeni begira irudi batzuk prestatu denboak ingo da. Guk ez dakik egiten, norbaitek markeko.